bakoitza bere txekua da. Josu Ermukoa, Aitor Lazpitxikoa, Aitor Astigarragokoa eta ni Barkoa. Eta lauro batera zeia musika sortzen, lan egiten, eta hortik urten da agur epe hau. Rock alternatibo da oso generikoa, orduan horrekin geratzea gea. Askotan galdetzen dozku, en plan, ze estilotako musika itzen dozu eta rock alternatibo. Beti kuadra. Baina bai, ni kanpotik pixkat ikusita lehengo EP hori, bai pixkat metaleruo dala, ez? Osea, lehengo EP hori kaineruo da, eta pixket hontan ja lasaitu, uste da Aitor da nik zen gara pixket lasaitu deanak. Sartu dugu rollola... Bueno, danok heldutu gara nik uste dut, azkenean, hasi ginen izan zen gure musika itxean egenun, hasi ginen frogatzen, osea, de hecho, Josu sortu zen abesti bat, Alexek sortu zen beste abesti bat, nik, beste 3 abesti uste dut. Eta izan zen hori, experimentar, hasi ginen horrekin, esaten, ingo doguz gauzak, eta gero gure kabuz grabau. Hortikan bilatzen genuen San Jo, eta oin bilatzen duguna. Eta urteak pasau zian, eta aldaketa asko torri zian. Alex juntzan, Josutan ginen kontzertuak bilatzen, COVID-a etorri izan bai. Eta gero ja, Aitzole etorri zianean, ja, ustot, serixo hartu genula ja taldia, eta ja proiektu... Planteau genuen rollo hau inberdeu, horrelengo deu, eta guazen lan itea. Osea, rollo serio hartuko deu, nahiz eta gu ez onta ez, dedikau, profesionalki. Baina, bueno, saiatuko geha aldeun eta txukunen egiten, ez, igual. Diskoa epian general hitz egiten dau bakardadiari buruz. Abesti bakoitza saiatzen da, doluan fasea bezala planteauta, abesti bakoitza daka hori, lehenengo abestitxa, hitz egiten dau haserre bati buruz, hurrengoa ez du nahi onartu gauza, zalantzak, gero pasatzen da pixkat ignoratzea, gero ja barneratzen da eta bere sentimenduak analizatzen ditu, eta saiatzen da hori edo prozesu hori guztia pasota gero, agur hortan bukatzen da eta esaten da betxo. Bizi dut, ikasi dut, badakizet nahi duten ez duten nahi, eta honi edo prozesu honi agur esaten dut. Eta hortik dator epian izena. Gaur egun ez de modan, ez, diskok eta segido entzutie. Baina, bueno, nahi genuen zerbait baita ere, disko batek, disko edo epiek edo lan honek, sentido bat eukitzi, ez, ez itie kantuek baitatiken, ondo daula baita ere, baina, eta orduan, pentsatu genuen, guazen historitxo bat edo zehoz egitea, edo zertaz pentsatzea. Saiatu ginen, abesti borobilak itzen, beraiek bakarrik, baina bai, epiak bai ukitzia narrazioa bat. Zentzu bat. Bai, narrazioa. Hortike bat, hor baita ere viniloek ateatzez hortan. Baita ere hartzezu vinilu, ez, nik gustatzen zait, ez diskoa jarri, eskentzi duzu denbora bat, jarri viniloa lertzezu, ze kontatzea egiten disko honek, tal. Bai, jotzeko gukin gaude, eta Eibarren, ez Dok Tabernan. Ez dakit betianik ukiut ez Dok Taberna referente bezala zentzu hortan 18-19 urtekin asko bili nahi zor, kontzertu morda eguzitut hor, eta badau, igual Ibarren tabernak eta musika eta ez da hainbeste, beste herritan egonen leiken hainbeste mugimendua, eta nik uste dut ez Dokek beti defendatu da bala hori, kontzertuak itxia eta musika asko. Orduan, niri, hemen ingo dugu aurkezpena, ez da bakarrik gure aurkezpena, gero bai Ermuan ingo dugu Karikato Tabernan, eta gero guretzako ja dala... Kumbre bolo, Azpeitin, San Agustina ebendoak 13, Indabe eta Mininokin. Oso posi gaude maitzakin, oso posi gaude lanakin, eta dakagun showakin, orduan intentzio entxe bertan da kontzertua bilatzia, jotzia, jendeak entzutia gure, ez dakit fuertia izango da, baina, bueno, ez dugu zuzen nahiko ona dakagula, eta hori nahi dugu erakutsi jendeak, gero ja, hortikan aurrera... Torrikoa. Pentsauko eta ikusiko da, baina hendikan ez da planik.